Beste tresna bat ikusiko dugu, materiala sortzeko, testak egiteko eta horrelakoa. Ikusten duzuenez, ikusi ditugu 3 edo 4 tresna, gero bakotxak ikusi behar zein den proposoena berak erabiltzeko edo errezena edo erabili nahi duena. Kasu honetan, erabiliko dugu Wizard.me, orduan idatziko dugu wizard.me, bilatzeko eta sakatzen badugu, lehenengo esteka normalean, beti bezala, edo behitu zuzen, badoa Wizard.me horria. Itziko dugu hau betikoa, eta beti bezala, lehenengo izango da, logeatzea edo noski sartzea barruan. Logeatzea ez, noski, ez daukadalako oraindik eginda kontua, orduan egingo dut join now sakatuz. Galdetzen dit, zer nahi zen, eta irakaslea nahi zela, esango diot. Azkenengo goradan beti bezala, sign up with Google egingo dut, nagoen kontuarekin, kontu honekin nago, orduan, kontu horretan sakatuko dut, eta logeatuko naiz. Banago ja, barnean sartuta, eta lehenengo bideo honetan bakarrik ikusiko dugu nola sartu, eta pizka bat ingurua edo. Hemen lehenengoan dago community, eta hemen badaude ja baditugu adibide batzuk eginda, konsultatu alditugu, eta momentu batean erabili. Worksheets, hor egongo dira guk egin ditugunak, oraindik ez daukagu bat ere eginda, orduan ez da ezer agertzen noski. Learners barruan, normalean ez dugu erabiliko, hemen egongo dira gelak eta klaseak eta eta ikasleak, baina erregistroarekin normalean erabiltzen da. Eta erregistroarekin noski ordaintzen edo. Eta Coffee Room, izango da leku bat, pizka bat, kontaktuan egoteko beste irakasle batzuekin, taldeak egiteko, txatak edo horrelakoak. Azken finean informazioak aldatzeko beste irakasle batzuekin edo beste partaide batzuekin. Berriro baldin bagoaz komunitira, ikusiko dugu nola partekatu bat, interesatzen zaiguna. Suposatu hau interesatzen zaigula, orduan zabalduko dugu, ikusi aldugu pizka bat nolakoak diren ariketak, betiko galdera bat egin, galdera egin alda baita ere soinua jarriz, aukeratzekoak, sailkatzekoak, eta sailkatu bitaldeetan, horrelako ariketak beste plataforma batzuetan egin ditugunak, gero ikusiko ditugu. Baina, orain partekatzeko, egingo duguna izango da, eskuinean agertzen den botoi hauetan gehi sakatuz, eta hemen agertzen zaila Classroom zuzen. Niri agertzen zai zuzen, lehen froga bat egiten aukeratu dudalako. Normalean hemen, hasiera batean ez da agertzen Google Classroom. Baina egiten badugu load more, hemendik bilatu aldugu, eta hortik bai agertuko da Google Classroom. Sakatzen duzuenean lehenengo aldiz, erabili duzuenez behin, agertuko zaizu hemen, lehentasuna dutenen artean edo. Sakatuko dugu Google Classroom, eta zuzen beste plataforma batzuetan egin dugun moduan, agertuko zaigu aukeratzeko gela, Jose kontu horrekin ditudan gelak agertuko dira, eta sakatzen badut batean, beti bezala, partekatuko dut Google Classroomen. Joango gara ikusten zein aukerak emate dituen plataforma honek, eta gero, komentatu dudan hasieran, gero zuek ikusi zein den aproposoena, zein politena momentu batean ikasleekin erabiltzeko.